Inauteri die, gure bizitzako puska alaia, gauza desberdinain, urte guztiko gauza desberdin batin. Eta gero, kantatu eta dantzatu eta jandaian, jendea bat diztaitu dira eta parrin dezala, jende asko Tolosar asko izan da jatorra. Julián Gastesi eta Juanito Lope, Javier Bello Portu, pintxanakoare periko txarkuterua. Juanito Mokoroa eta zeukan orden da, Berdura plazako izkinan, eta behakin jute ginen Misikordia. Sartu, eta jute ginen Eliza sartze ginen izu. Eliza sartu, aita guroa aterrazatu, eta gero Misikordi guztien ibiltze ginen. Goiz guztia behakin. Eta ordu karnabalak zertzian, musika eta dantza eta salto bestik ez gendu ninten. Eta gauian beho berriz izatezan hemen, festa bukatu txarangak eta zea, eta plaza berrin bandak jotze zitun pieza batzuk, eta uraxe dantzin eta etxea, baina amabitako etxea, hoendik gauzik ederrenetakoa da Diana goizekoa. Netzako Diana eta sexen eta jutia eta bueltan etortzia, hori da netzako hoine gauzik ederrena. Hemendik atera atzaldeko lautan, eta kale nauzitikan, Korrentiko plazatikan, Korreo kaletikan, San Frantziskutikan junta, zezen plazan buelta pare bat eman, kanpo atera eta hartu, zea bat. Karajilo bat ozea bat eta launakin, launtartian, hori izan gauzik ederrena. Txarrena hain dela 3 urte, zezen plaza sartzen etziago utzi, egun hartan eharri nun. Aurten eman dut, uste eta askeneko buelta, aurten eman dut buelta, eta oso pozik nago. Zatekan, txikito arrizek emango zitu ni paino buelta gehiago, zezen plazan. Nik urtero ez buelta bat, eta 2, 3, 4 eta 10 igual. Diana 8 izatezan, baina meseta, 7 mesa izatezan Tantamarin. Mesa entzun, etxe etorri, pixka bako saldu, eta jute ginean Diana. Direktoria zan Felipe Bernard, txiki bazan, eta esan zuen, bueno, se suspende el carnaval, egualdi honekin da ez dakizan. Eta esan gendun, bueno, hau, ez da ingertatu datorren urten, behar du. Propaganda, eta datorren urten etorri behar dugunean, disfrazatuta, eta ebilite mau eta zea, bueno. Eta horregatikan, aregatikan, etzan suspenditu zea. Eta aldatu zan momentua desan zuen, bueno, karnaval o Acción Katolika. Eta gu, eta zeak egerak jota ateren ginen, karnavalan egin euskela. Eta Tolosan egon zan bikaio oso karnaval, zea zan, kontrailua. Nik arei haitu nion, pulpitutik behin esaten, etzala hilko karnabalak kendu gabe. Karnabala bastan guztitak kendu zituen, baina hemen ez zituen kendu. Bi karta, bat koronel antzako eta bestia kapitan antzako. Eta ez batek eta ez bestiak. Etxeaten utzi etortzen. Jo, hartan neharrin. Inauteria aldatu indala, ziero aldatua. Gu ataatze ginen orain dela urte batzuk, kantari. Inauteritan, baina oen ezin da atera inauteritan kantari izatik. Karroza bajatzen zaizu bat, eta atatzeia igual, 40, ez gainak karrozak atako balia, errespeto pixkatekin, baina atatzeia bain, eroskiko gurdi bat hartze du eta jartze duen musika tope, eta venga. Ezin da, esatik, hainbeste soinu dao, eta gaina soinu bat dao, azteianetik, gaubian bukatu arte. Tolosan, asko sobialitzake, aterako balia, karroza gutxi atera berdienak, eta haik ondo atera. Eta jendiai animatu, gazte jendiai binepin, konpasak eta tipukerik eta itea kalian, tipukerik. Eta dantza iteko, eta salto iteko. Jende guztia isisili jarri zan, eta hasi ginean kantari, bai mutil, bai, humil beti, bai, obia de susu txintxubili, humil beti, bai mutil, bai, humil beti, bai.